Gaurko musika zuzenean entrevista saioa grabatzeko, Gernikara etorri gara. Bullets of Misery taldeko lagunekin egin dugu hitzordua, argitaratu berri duten disko berria ezagutzeko. Gaurko musika zuzenean entrevista saioan, muturreko soinuak. Bila eta zortzi urtean sortu zen Bullets of Misery taldea Gernikan. Egungo talde formazioarekin 2019 urtetik ari dira. Bullets of Misery hasi ginen 2008 urtean. Taldekideek gaur egun gauzena, bueno, guztiz desberdinak gara, ninaz bakarra hasieratik nagoena. Eta bueno, atagendu zen demo bat 2008 urtean, lau abestikoa lokalien grabata, eta beste lau disko, estudiokoak. Diesela Purifikatio Peragon 2013, Sumun Postmorte 2015, 2018 uste bizen zela Lingue Baskonun Primitea, eta hau azkena, ba, Debile Principium Melior Fortuna Sequatur, 2020 bizen. Hombre, egiz eda urtiekaz, ba, buken, joan garana entzuten taldien egon garanako bai desberdin izin dela. Eta proba joan gara dago bai ikesten eta bai musika entzuten ikesten. Ez? Edo estilo aldetik eta ba, probat estremo aurantz, ez? Muturreko aurantz. Bibaidea gize, zenbat eta gizeu jakin joten, orduen eta gizeu aldo zulejo. Eta horrek bai bideratu dugu aurantz. Osa, egual hasieran guztate askun gaur egun etxen dugune, bai eskinen kapaz eitzeko. Ni sartu nintzen 2019 izan, eta seginan ba, repertorio bat preparatzen, ba, bueno, proba bat egin nioan taldeekin, gustatu zen. Eta ba, horreaz batea, ba, bueno, aurri utxe egitik pentsa gendun, gero Ruben bezartu zen, orduan ja taldi ja esan gara formazioa erakik izan, oza, formatu izan. Da gero horren ari ere, ba, azeginan ba, ja, kontzertuak eta preparaten, beran repertorioa eta preparatu eta eszenario eraberi. Muturreko metala lantzen du taldeak, eragin ezberdinetatik edaten dute, baina bi hitzetan definitu behar bada talderen jarduna, hor kokatu daiteke. Joan gara beti estilo fijo bat barik, ez? Ezkara joan bile ez death metal tekniko bat, ez metal kore bat, ez izen dela apur bat, ba, bueno, gustaten izen jaskune musiki edo momentuen eukin dugu zen influentziek, ba, transmitidu edo horrek lantzen, ez? Da niko estremo, oza, horre itxin oza bateriz ebe bai du, ez oso harin, gitarran riffe bea ez di ze igual hiru laukinta edo ez dakiz zer. Badeko igual melodia zati batzuk, plan gauzen rebezauek eta holako gauzek. Gero be bai dauz, bueno, parte batez be black metalan edo bai jokatzen asko igual akordiekaz eta azkenin teknika asko dauz predominante edo genero bakutsuneak edo da hori ba azkenin nazketa horregaz ba bai eta nahiko teknikoa eta da hori. Bai, bueno, batzuk melodiku hauak, beste batzuk ba, traseriu hauak, beste batzuk dezeru hauak. Bai, ba, nik uste torok horrian zapatieru bat irazela, baina bauko zati suabe txua, peo bai, orango zateko, eta solo, ba, joder, eskanean nik uste dez metala, apurtxu bat, orok horrian, ba oso musika nastu zua edo iluna da, eta mendizkuan, nik uste dut argi izabek usten dara iuntasunen barruan. Eta nik bai uste dut oingo azkenengo disko negaz bai ikendu guzela aurre iritsizek edo, bueno, egin dugu apur bat nahi izin dugune da, segaitxik ez duguengo, guztetan bai asku segaitxik ez duguengo. Azkenien guretzat da, jentiri guztetan bai ako bai, segaitxik guztetan bai atzu death metala, ezin jatzu guztetan black metala, ez? Da, bueno, da, ostia, bizen azten badozuz, da igual bize guztetan jatzuz, ez? Eta komplejo guztizek endu dugu, digamos, esan digun, ez? Bai, a ber, azkenin ba, bueno, formazio aldaketa ikusitxe, ba, ber, musikalki be bai azkenin beste pauso bat emon zan, ez? Da, ikusi gendun ba, lehen emon zana, ba, Lingue Baskonun Primitea eaz, horreri be bai txertaketa bat eitxie eta aurrengoko diskoari be bai zer esana emotie horren ari ez. Da, horregatik deitzen da be bai ongo diskoko Devil in Principium Melior Fortuna Sequatur. We'll be right back.
taldekide aldaketek marrazto izan dute taldearen bidea. Aro bakoitzean modu batera sortu dituzte kantuak, baina entxegu lokalean borobildu izan dira beti. 2019 eneko da Ruben sartu ziren taldera, eta bueno, egon zan hor, ba, claro, taldekide barrizek, ba, apur bat repertorioa lan du bizen genduen, apur bat eure rodaji hartzeko bai, gero hasi ginen konzertu emoten, eta ja behin hartu gendule, hiru konzertu edo lau gendu zen, eta sartu zen hori pandemi etorri zen, ez? Ja, pandemi ze sartu zen nien, ba, gaiatu ginen dela hor, ba, azken ginen entzainatzeko bai arazoak genituen, konzertu emoteko ba, zer esan dik ez, ez? Zelan eten aldi bat egon zen hor, da, bueno, erabaki genduen, ba, disko bat eitzeko aukeri geukagunela eta azteko hori eraikitzen, proiektu hori eraikitzen. Disko bakotxerako modu baterein dugu, baterako, igual lehengorako edo igual zan gehiago lokalienen. Beste bigarren diskorako gehiago parte importantia bazan, etzien nonok egin dako abestizio esorik ekarri. Laugarren honetarako gitar proni ibili gara, ez dakit, oza, asko idazten. Apur bat, zoroa da hori rollo, ez tekogu komposatzeko modu fijo bat. Disko barrizek, taldekide barrizek asan, baina, bueno, horrek taldekide barrizek ja egon ziren rodaji egin dabe bai, ez? Osea, ze, beste urreko diskoko kantak ja barneratu duki biezen eta estiloan guzti sartuten ziren. Orduen, ba, ja taldeko beste bizien, esan egon hor desberdintasunik. Osea, eta ganera, guretzat inkluso hobeto, harinauti geunden antzat, ze emoten ziren taldiri indar berri bat eta ikuspuntu berri bat. Oso importantia dela, apur bat, ez oxidateko edo apur bat oxigenateko. Gitarretatik abiatzen dira Bullets of Misery taldearen kantuak. Riff bat izaten da abia puntua, eta gero musika tresna gehitzen joaten dira. Gu funtzionatzen duen erara edo da, igual ba, leak edo nik, elkarten du igual riff bat lokalera, zari zer, da hori igual azten gariz joten, da gero igual zaten du bateriz ebe bai, da hortik azten gara bai, igual probet, da garatzen kantak eta holan. Bai, ba, Mikelek esan duen moduen, azkenean abestizek gitarratik datoz. Danak, praktikamente, ez datoz burure bat, ez datorrena gitarratik. Baina egin bat, gitarratik, zango gona ben. Bai, azkenean azten diez danak gitarri batetik eta ba, gero bakotxa bai, igual Ibonek zertzen dugu, bai, ba, beran baterizek eta hori, hori, bueno, berari izan txagu, bai, batez behori izaten da, oza, gitarran riffen ara bera edo, ba, hortik tireten du. Bai, leak adibidez bai eruten dauz, hainbeste bai, pedal gua eta horrek eusek eta bai eruten dauzela, bai hori, nik simple, oza, nik kable bat amplifikadorera da listo. Taldearen disko berria kontzeptuala da. 16. mendean Bizkaian erabiltzen zen euskeraz idatzi dituzte kantu guztien hitzak. Bernard Etxepareren esaldi batetik tiraka. Nahi izan genuen era gauza kontzeptual batein. Azken genuen diskuna erakite izatea zozer kontzeptuala eta zozer mamitxu eukitzea. Eta gero azkenin ikusi genuen, ba, Etxepare gazen genuen lanketia, edo egin zan lanketia, ba, on bebaia egitxie, bebaia horreri gino bat ez. Da, Etxeparen azkenengoko, bueno, liburuko azkenengoko esaldi zera, gure diskoaren tituloa. Eta gero, hasi ginen ja, bebai eratzen, ba, hori, ba, izkera bera bebai, bizkaitaro gara da nork, eta hori, ba, esan gendu, ba, bueno, ba, zagatik ez du hartzen bizkaiera hori, eta nundik ingo dugu, eta, bueno, erabaki gendun, ba, era kontzeptual hori bebai borobiltzie, bebai, izkera aldetik, ez. Horretarako bebai laguntza handi zeuki dugu, ba, zelan transkribidu letrak, eta hori dana bizkaiten globateko. Etxepare eta Lazarraga bera garaikideak izan ziren, da, adibidez, Etxepare dekona da, bera izan zela, lehenengo liburue, zango gu, imprimitue. Baina gero, beste hizkuntzalari edo idazle pilo bat egoa zen. Da, orduan, Lazarraga zen be bai, ba, ez dakit ez, ba, Araba, edo hor ingurutik etorrela, eta, ba, bueno, hortik bideratu behar duen, izkeraren mundaketa hori. Lingue Baskon imprimiteaetik, ja, apur bat hasi ginela, letratan eta izenburuetan eta apur bat bilatzen be bai hori euskaldun, bueno, adibidez, Lingue Baskon Unprimiteaeko abesti zen izenburuek pertsonaia mitologikoa diez eta horregaz lotu genduen, gero be bai da egize beste hau diskoa honetarako azkenerako bai emontzago zela buelta asko, bai be bai apur bat de rebote izen dela euskera zarra topatiena eta hori ze
Hemen esan bidot, suerte asko deko gule, zedeko gu taldekide baten Andrei dela euskal filologa. Eta bera arduratu da, da bera prestatu ba, bera prestatu zan letra horrek euskera sarrera pasaten, eta bain deu lan bat impresionanti. Bai, azken batean, jente asko ere kebentza den da, ba, muturreko metala, ero metal estremo deitzen dana hori, ba, dana dela zati, eta ez dekola ez letrarik ez dela ulertzen da hori. Baina, azkenin, barrut bai badau lanketa potente bat, bueno, guk pentsan nahi izan duguna hein, horren adire ez, bai gaiari buruz, ze gaiak adibidez, ba, kontzeptuala izateko, bai, nahi genuen nunundik gai bat hartu eta bentsat eguneratu, da, aparte, bai, euskeri ebera, oinarritzateko itxe ez. Aber, azkenin aldarri ebe bai da, ba hori ez, talde euskalduna garela, euskera zeitzen dugula, eta azkenin borroka bat ari bauela, ideologikoa, eta azkenin musikan bebai hori txertatu da, ba, orduan horren ari ere du, ez, ba, garrasi, da, fuerte gane ez. Ekaitz Garmendia soinu teknikariaren gidaritzapean grabatzen dute lana, Black Storm Studioetan. Taldeak zuzenuen duen indarra, islatu nahi izan dute diskoan. Ekaitzegaz, nik oso argi okinaben Ekaitzegaz joan biginela grabaten, disko honetarako abestien soinue be bai, baina bai, bada apur bat old school eta black metal ikutu dekaz, eta nahi gendun horren soinu gordine nahi gendun, ez, topa apur bat. Eta nahi gendun dana, ba, aztu, kendu gaur egun nahi modan dauen dezkoretik, ze apur bat hori etiketi bipini dozkuen harin hau, kendu hori digitaltasunetik, eta joan analogikora eta sonatera, ostras, gugara honek, holan joten dugu edo hau etxen dugu, egongo da hobeto edo txarra hau, baina benetan gara gu. Gero konzertuen autopako zu, da holan nahi dugu zona. Gujan ginen, apiñon. Eta Ekaitzek horretan bebai ganera, oza, ikusi ban nik uste nahiko argi izi ginela horregaz, asko lagundu dozkun, asko ikesi genduen beragaz, esan dabe moduen makina bat da, zentzu guztizetan. Bai, ba, gitzu gora bere esan zirian, nik uste lau aste buru edo, baten bateria, beste baten gitxarra bat, gero beste baten beste gitxarri eta bajua, eta beste baten ahotza. Eta gira zen oso esperientzi aberazgarria, jo, Ekaitzek de puta madre izten artistia, ba, sekulako esperientzi da, oso aberazgarria, eta da suporto pasa genuen. Azkanean ikasi genuen aparte musikiari buru espio gauza, kozinaten ikasi genuen, ajedrezian bebai, kestun barri bota genuen, txakurretak atu zinguratu da, puta madre. Bueno, claro, bera behe gitarizti da, da genera genero garrinekue, antxekue edo, da igual leko batzutan bai, izaten txu igual detaile batzuk, igual, baina igual holan itzen badan ez dakik zer, da, ba, bueno, da, azkenin asko daki bera behe bai, da, ezkertzen da, da, ba, bai, oza, detaile batzuk eta hori, bai, bueno, plan, sugerir edo, hori, no, bai lagundu dozku oso dozku ez, bai, bueno, generalien nahiko lan dute jundiez. Osa, bueno, nik izatez gitxarrero teneban, da, bueno, osa, nire preloko bidarrazta, baina preloko bidarra eta erikun bajo zuten dutena nire bizizan, eta, bueno, putxu bat, ba, moldaketa horretan, ba, jo, ja, pesturio sartu nintzen nian, da, ketzeken beste aukera emona bezen nian, ba, flipain joan, zelako zenidua lortu alzan, amplizakin. Eta, da, hori zen, azkanean oso soinu iuna, soinu potentia, eta oso posik. Eta ez hori bakarri, gero beragaz bizi izen dugu zen bibentzisek, hori iaguretza da bebai. Entzuti edo tipo bat, Angelu Zapatria gaz egon dena joten, Zuta Garre gaz egon dena joten, Numene gaz egon dena joten. Osteaz, gure idolanatakoa diezenak, osteaz, ba, potentia da, ez? Osea, entzunen bilago horrei tipoari eta zeuse gaitxik, kasualidad ez ez da egon hor. We'll be right back.
taldeak undergroundean kokatzen du bere burua, eta zehazki undergroundaren undergroundean. Muturreko metalaren musika estena osasuntsua den arren, ez da erreza kontzertuak lortzea. Underground barruen muturreko estena ondino underground hau da. Ez? Orduen ondino komplikaua ba kontzertuen lotzie. Adibidez, gaztetxe baten etxen daren musika estiloa beste mota batekoa da gehiz hau, edo salatan inkluso, edo komertziala ba da, azkenien bebai, ez? Underground barruen bebai egongo da komertzialdasun punto bat. Ez? Ze egongo diez, ba, lekuek nahi da benak konzertuek igarritxe edo taldeak igarritxe, diru irebasi barran edolako historiek, eta edo zein talde gaz estu irebasiko. Guk, ba, eneko da bizok metalfabrikan gauz hartunde, eta hori da metala gaitxik apostaten dugu, eta egia esan azken aldi zen metal, muturreko metala muturreko metala joten da den taldeak igarten dugu. Baina, konstiente gara bebai, zema jente torriko dan. Hori bebai da apur bat amor al arte, ez? Osea, ez da dana diru ebez, ez? Bai, esan leke bai ez, eta azkenin taldiek bebai, taldi bepillo bat dauz. Gaur egun, ba, bueno, azkenin hor mugitzi bebai ez da izaten erreza. Gaur egun gaina bai bat dauz sobre, ez dago dugu, sobre esplotauta edo esan gero bera kontzertuen mugimendua, baina oso limitaut ez. Azkenin espazio oso gutxi dauz, espazio alternatiboak badauz, badau dibidez gaztetxak bizi modure eta gune hau bezala, iparagere bezala, eta azkenin ba, hortik mugitzen gara eta hortik egiten bat ditzen dezkoa. Bai, badauz, konzertuek asko ditzen diez. De hecho, eneko gesan duen moduen, igual oin sobrekarga proba dau, ez? Osa, konzertu bena. Gaztero dauz, iru lau leku, nora joan, dori, eta konzertuek lortzerako orduen bai bada komplikago ba. Osa, klaro, ganera pandemia hostien, mundu guztizia hasi da sako joten, eta joder, ba, zuri noperari leku bat etxie eszenan edo ez da erresa da, ba, bueno, guk igual suerte dekogu egite esan disko atarata, ba, neku ondo gabiz, jentia deitzen dozku, edo mobitzen gara, ze, igual horbe arazoa da, undergrounden roioan, ez? Igual asko bai egot nizen garala itxaroten, hostia, ditzuko dozkue, ba, ze, haitzik ez dozkue deitzen. Eta hori gaur egun, amigo, da gehiago, jo me lo gizo, jo me lo como. Osa, zeu ibilizara jentien atzien, bestela, bueno, ez da git, espazaro lantalde bat izen handiz edekona, ba, neku komplikau dau. Dagoeneko hasi dira lan berria zuzenean aurkezten. Formatu ezberdinetan eskura daiteke, viniloan, CD-an edo deskarga digitalean. Diskoak modu fisikoan edo formato fisikoan dekogu CD formatuen eta vinilo formatuen. Lehen CD formatue urte zan, izen zela zarri horako uste dute egon zela, eta hori atara genduen Violence in the Veins seioagaz, dala Santanderreko, bueno, Santanderreko Kantabriako seio bat, eta viniloak atara dugu Norbeiako ezurrak seio euskaldunegaz. Bai, hori da. Dagoz, ba, viniluak, diskuak, Spotifyen bi badago, eta, bueno, plataforma digital bat emaino bezagoetan, bai. Iparagiren aurkeztu genuen, lehenengo kontzertu eta horren arire mondu guz beste parea kontzertu, eta, bueno, sensazioak onak dira. Azkenean ere gube gustura gauz, eindako lanagaz, eta maitza ikusi dugu ba, ona dela, eta azkenean jentik emozkun bebai apoioa eta da kritika ona izan da, eta horregaz oso oso pozioz. Ba, aurrera begira, oin por oin ideia da diskoa zuzenien aurkezten segitzie, eta jo, da disfruta, azkenean eskara bizionetaz, obviamente, eta ez dugu ez gure taldi erre. Da, bueno, gero aurrera hau, ba, etorriko da hasiko gara konposatzen. Ja, oin momentuen ez teko horretarako presin horik, oza, ba, ekogu materiala zuzenien defendiuteko, eta ez teko presin horik zer konposatzeko, etorriko, tokako da hori beste garai baten, bai, oin joti da, zuzenien defendiute, da, disfrutatie, batez. Oza, hori baino gauza da politxa horik ez dago, ez? Nopera disfrutaten duen gauza bat etxen, eurrien dagoena gue disfrutati, ez? Hori nik uste dut, dela, da, maksimo. Hombre, gogoak danetarako, ez?
bai amen joteko, bai festivaletan joteko, atzerrira joateko, azkenin gogoak baditu eta esperantzi bai, aber, ba, ez dakit, bentsat etorten badak kontaktuan jartzen, kondizio eta hori danak, azkenin garrantzitsuak die bai, talde bakotxak ze egonkortasunan jokatzen da ben. Azkenin, taldik bera, igual, segun ze fetxatan, ero, ze momentu dekon ez da izaten barri. Baina gogoak, gogoak dekogu ze jotzeko adiestro y siniestro, ozai gana. Asi que, bueno, eta diskoak adibidez ze ikuspen edo ze kritika eukidea ben ikusitxe, nire guenara, ba hori, gexen bat aldenik eta gexen zabaldu, eta ikusti be, bai, hemen jorratzen den metala, ba, potentia dela, eta horretan edo jartxo.